luzera. Hau da, giroa, Ilaski. Izan ere, Ilaski, mi luze, telebista saioa da. Baina, telebista saioa da, baina asko zegiago ere bagara. Ta? Baizta. Nik uste du, baiz. Ez, hau nabarmendu nahi nuen, zepena ematen dit, askotan jendea, lehenbiziko geruza horretan soli geratzen dela. Telebista saio bat, esan dakoa, askot gehiago ere bagara. Twitter eta Instagram ere bauzka, oh? Bai. Duan, eman like eta arpide, tu. Ondarru, txalo bero, oan mesedez, amabi garrenez gurean! Amabi saio, Aritz eta Josebak, honen bestez, miluzeko aldi honetan behintzat, ba, gehien iraun duen bikotea zuena. Zer sentitzen da? Ondo, pozik. Hori, ez? Hori, segulakoa. Segulako marka gainditu duzue. Amabi saio gurean, 1964 euro pilatuak. Non dago muga bikote? Dago. A ber, kusiko. Begia da, orain arte helburu asko bete ditugula, errekorra zeuena da. Diru mordo bat ere eskuratu dugu. Helburu bakarra geratzen dugu konkistatzeko, zakua, Aritz. Zaku. Gaur, akaso? Igual. Ez da erraza, eh? Ez da erraza, eh? Zue errezi pintxe. Final askotan ere aritu zaretelako. Joseba, ze falta zaigu bat, zakua irabazteko? Ba... Eta iso, ze, asekibli esango, porque ez quedan a ti, imposibli. Ah, arazoa saioaren ada orduan? Ah, que no es zuena, ah, vale. Oso, no. Autokritika eta interesgarria, benetan. Ondo, sorizonak, bestak beste eurei trampak eta jartzen deoten garalako. Hori ba. Aurre ez jarraitzeko eta... Baina gurean jarrai dezaten, aldi berean. Zepuek eta jartzen izkiogu eta aurrera jarraitze dute. Hau da zuek. Zorte hon, animo. Iraitz eta Joseba, ze moduz? Gabon, ondo, earki. Ondo. Inoiz baino beto, Iraitz. Bai. Gaurria, atope. Bigarren saioa, gogoratuko dugu, askoititik zatoziela. Joseba, ze intentziorekin gatoz, gaur? Bueno, lehenengo pausu egin dugu, biharren saioa pasau gata, emendik gaurra ya, objektio gora hartu gara. Hori. Ondo, ondo, gaurko ariketak egiteko prest, indartxu. Hau pasuek, getorri. No, eta bigote berri bat, nilu zen. Maria Darlanz, ongi etorri. Eskerrik asko. Nondi zatozte? Bermeotik. Oh, txalo bero bat, berazia. Automatikoki. Bermio Power! Zeo, no? Kuadrilako lagunak, biak ere eta, noren ideia izan da, ona etortzea? Nire. Alata guziz ere, apur bat urduri etorri zareten edo. Bai. Hori albo batera utziko dugu, ja? Tasiko gara leian, eta zeuei buruz izketan ere, bai? Maria, aurrezkuntza ikasten ari zara? Zermoduz? Ondo. Bai? Praktikak egiten, ja. Praktikak egiten, ja? Gaboneko, Bermio bertan? Ez, Mungizen. Bueno. Oso, no? Erlantz, zu berriz informatikaria zaitugu. Bai. Horreinik ere ikasten, ez da? Bai, hemen garaztin. Maria, atletismo zalea oso. Bai. Bai, ez da? Aritzen zarazu? Ez, ja, ez. Ja, horrein ikusten agarrik. Bueno, bai. Horrein zora agarrik, eta Erlantzak bezaldea itortu du. Kirolik ez duela egiten. Hain beste jenek egiten du kirola. Ja. Beste zerbait ere egin marra dago. Esaterako, mi luzera etorri. Hau, bueno, proba potentea, nola bait? Etorri zarete. Hemenik aurrera, gozatu eta zorte hona, dos bikote? Eskerrik asko. Getorri, etxeko donak, hasi egingo gara! Ozen! Iropa! Liburu biografikoa idazteko, beste galdera bat, Antxonentzat, galdera pertsonalak. Tatuajerik, badako zu? Ez. Nire gorputza templua nola baita, ez dut hori... Ez dagoa tatuajerik. Aren, Joseba, tatuajerik? Nik bai. Zupai, Joseba, ikusten da? Nik. Opa, bai. Ba, emetik guztatelako nire itzenak, bai. Bai. Dinot, bueno, nire itzenak. Bate bat badu, nire itzenak, egia esan. Piske bai. Mariak ere bai, oso ondo, tatuatuta gaur, errantzek ere bai. Tatuaje bat egiteko beste gunean, ba, miluzen ideia, eman ziatelako miluzeko eskuan, gogoratzen zari ez da, ardi galdua atzeman daiteke aldi galdua. Berriz ez. Hori da, esaldi bat. Desagot, hori non tatu. Zizi filosofia mugu bat. Hori non tatu behar dut ikusteko. Lekua behar da egia esan, eh? Esaldi ere luzea baita. Dinot, bestak beste ardiak, hemen txea daudelako. Ardi hauntza, akerra behia, zaldia zezena. Erantzunok oiek, galderak geuk eskuartien. Hasiko gara? Ondo, bai. Pasen denpora. Klonazio hori buruzko zalantzak galdetu Doli irakasleari. Ardia. Kaixo esan diot eta bekereke esanaz erantzun dit. Erdia. Hauntza. Desastre hutsa da, adarrak okerrak ditu beti. Akerra. Hazienda zuriak ez du ogasunarekin zer ikusirik. Hazienda? Erdia. Ez dira ondo eramaten, bera joan eta mandoa etorri da. Zezena. Zaldia. Imanol Arzabalek esan da, mendian gora aritza, aitzean dabil. Hauntza. Lo eginez dinik nagoenean banaka kontatzen saiatzen naiz. Ardia. Ezagutu nuen lehenengoak beti zuzuen izena. Ez, beia. Bai! Oso no!
Nin gaina ere okertu zaigu, akerrari adarrako ezela xe, baina seigarrenera sartu da. Oso ondo, eh? Zozorrotz bikote irurogei puntu! Eta, Josebaren txanda, bueno, apurtxu bet kotileatzeko iraitz zer dako zuhortik? Ba, hemen sarri niz batuk. Gerra? Errezitatu nahi duzu? Bueno, erresa da. Baina gure maite, gure maitasuna oraindik ez dago preso. Txalo, bro. Boraia zalantza. Nik uste nuen, eta aldi galduarena edo. Bai, ez da. Inaute lorritan era zela uste nuenik. Egiten zuena bestu hori berak. Hori. Iraitz, Joseba ziko gara. Bai. Guazan denpora. Piztiz dena arraina da eta Taurus dena... Zezena. Kalejirako erregina da, irrintziak botatzen trebeena baita. Akerra. Zaldiak. Nahasmen ederra sortu zen, zazpi seme alabak etxean bakarrik utzi zituenean. Hauntza. Bai. Ez dakit autoaren zein aldetan itxatxi, euskalduna naizela adierazteko. Ardia. Azpeitiarra apoa, azkoitiarra xakela, errezildarra? Zezena. Akerra. Jaio zenean, Obis Aries izenarekin erregistratu zuten. Ardia. Baskoniako maskotak, Azebeligako zaharrena dela esan dezake. Hauntza? Aker, akerrak. Kalean gora eta kalean bera. Zezena. Bueno. Mutxe bi azkoitia, raizu, Xakelak, zer da hori? Xakelak. Xakela, zesan nahi horrek. Txasek, errete. Igela bezala. Ah, igela. Xakela. Ah, esateko beste modua da. Zondo, bueno, saltoka, saltoka. Asi gara, ariketa egiten. Berro, ipuntu, bigote! No! Maria Eterlantz, hasiko gara? Bai, urduritasunak entzekota? Bai. Venga, guazen, Maria, denpora. Ilea paindegian ordu hartu du, artilea moztu eta txukuntzeko asmoz. Ardia. Goierriko herri baten izenean, horrelako bi aurki daitezke. Hauntza. Zaldia, zaldia. Musika talde bat darama gordeta, izen barruan. Hauntza. Bai. Batek me esan, besteak me erantzun, zeinen arteko elkarrizketa da. Akerra. Ardia. Bustana motza, adar zorrotza, harrapatzen bazaitu, jota bertan hilko zaitu. Zezena. Bernardo Atxagak, euskalduna zen baten memoriak bildu zituen. Hauntza. Behi euskaldu maten memoriak. Herriko jaietan, zuzko txanoa jantzten du. Zezena. Bai, etxe bizitzen. Oso do! Oh, aurrekoak berdin duta, zok ere beste lau. Asi gara lanean, berrogei puntu! Eta izilizilik proban orain, amabi garren ez, eh? Hau da, umarka. Aritz, prest? Bai, Banu. Artu balekua. Ia. Momentuz aurre hartuta. Kontuz maian elektrizitatea jarri dugu, eh? Bai, Erne, eh? Denbora. Inizio, kasiko gara. Asi... Bai? Aizea. Oso ondo. Bale, basu, landare bat, lori, lora bat. Ados, segi ikusten. Lore bat, bale, aitzurra, lorea zapaldu, Uepa, zer da hori? Lora kurestatu. Ez. Josebe, irudimen azup, Bai, ba, venga. Zeitzen dabil. Bale, lora bat, bertzoni, orduan, hor goxan zer da, bi, pam, pum. Aritz, beste modu batera ere marraztu daiteke. Aritz, kanbisa, beste lan, Ez que dena pillaten, Ia da. Bigarra marrazki bat hau. Bale. Ensaladi, bueno, pintxuri, pintxori. Ez. Ez, bale, zehose jate gure. Bai. Bale, ensaladi, kipulak. Bai, zera da denera? Oa, super dispersona. Na, beste zozer? Bota, bota, Joseba. Ez da, Menestra! Menestra. Eta belarra mozten. Belarra mozten. Belarra mozteko makina zen. Bai. Eta makina guen aia konitzen. Bai, besterako itxuro bat ere izate dutela. Pena gero, Aritz, botileroa ere, initziko egiteko. Nekixen zela, nahi? Pilotari bat, ja. Berari aholko ematen ari dena. Bai, botile, ja. Baina botilero beharrik ez duzu, Ba, asko gustatu zain niri belarra mozteko makina, bai. Bai, gustatu da, oso ondo onda. Beste gara igatekoa. Ogei. Ondo, ondo.
Jaikoak ere jarri behar duela. Noski, zalantzari gabe, zalantzari gabe. Iraitz Joseba, zuek ere imintzioka azteko prest, bueno, Iraitz kasu honetan, ze firma dutako kontratuak, bere horretan jarritzen du. Iraitzeko mentzitu zuen Joseba, baina zan zuen, nik egingo ditut, zirko guzian nire kontu, bartu lekua, osondo, eta guazen ba, fin-fin marrazu, Joseba, zuk ere, bota proposamenak, ados, ea laguntzeko moduri badukagun, demora! Ia ba, imintzio kasita. Pintori, margolaria. Gertu? Pintura. Akuarela. Oso ondo! Euria, txubaskeroa, txamarra, euritakoa. Ira, gerturatzen ari gara. Bota, Joseba. Zer dari? Txaketa, lumiferoa. Na, zelakue. Aldatu bestela, Irei. Marrazki bat orain. Pertsona bat. Bai. Zorbalda. Oso ondo. Eta bigarra marrazkia. Zer dari, Joseba? Ibaia. Ondo. Ondo. Zubia. Ez. Akerra. Ez. Ondo. Txukun, eh? Elurretako oreina zen, hori. Adarrak. Egia esan, adarroiek tatuatzeko modukoak, eh, Iraitz? Eiffel dorri baina beto. Bai, bai. Amen, tatuatzeko moduen. Entzun pontxue, ze, otore. Txabala Bargas epez, eh? Portaventura. Olako estilu, eh? Bai. Venga, bi, berrogei pontu! Ondo, ondo. Eta bermiotarrak ere lanean jarriko ditugu. Biotan imintzioka trebea da, nor dugu? Leu. Oso, ondo. Maria, gure atleta hartu lekua ba. Eta Erlantzu bestaldean ere, Erne noski. Denbora dago. Puntua filiatzeako baina izaigu. Gaz, Erne biok, demora. Marrazen hasiko da, Maria. Untxia. Oso ondo! Kopiatu. Bai, zehazki. Non edo, Erlantz. Azterketetan, edo... Bai, oso ondo. Ia, beste marrazi bat. Zeta hori, Erlantz? Takoia. Ez. Behiratu ondo. Erlantz, bota zerbait? Hanka. Ez. Maria, aldatu marrazia bestela. Logura. Oso ondo! Bai! Eta bizkor marrazkia! Zer da hori, Erlantz? Bota? Ai, ama, Bai, ez zegoen oso erraza, asumatzeko. Ikur masailo batu ziren, horiek. Atletismo zaleak eta egin ditu esprinter baten, aldako ipurmasail. Oso dotore batzuk. Marrazkiko zer zen eskultura bat, ez da? Miguel Angelen David bitxienez. Hain gogorrak, bai. Ondo, eh? Arrizkoak. Iru irurogei, oso ondo! Marmoletko ipurmasailak. Bortxe, irugarren proba eta hitz eskutua. Basu ez aritz gogoz, zauz? Bai, ia. Hitz eskuturako bereziki? Bereziki ez. Venga, bereziki bai. Gostat dena eskute. Guazen, denpora. Demokrazia. Burokrazia. Kontrakoa. Totalitarismoa. Franco. Fasismoa. Antzekoa. Frankismoa. Antzekoa. Ama, egon. Blokeina. Demokrazia. Aritz, pasa, pasa. Fasistek. Ez gazta, Jakob, pasa. Paso. Poza. Tristura. Biak. Emozioak. Oso ondo. Oso ondo. Arkitektura. Asignatura. Lekua.
Kauan, su madre. Ai. Auparit! Estudio, arquitectura estudioak. Ekeros eta gehiago topa daitezke gainera. Denboraren diktadurak. Diktadura. Azkenean amaiera. Diktadura! Gerturatu gara, asko, baina tira. Emozioa. Emozioak ere nahoriz ez dizue orain, sartu da hori behintzat. 20 puntu, bikote! Iraitz eta Joseba, zegoen txanda, nor du maira? Bai, neu berriz. Iraitz, hartu lekue. Nor bestela? Nor bestela. Ba, ia jolas egiten dugun, eta tita baten hitzak esmatu, guazten denpora. Zatarra. Polita. Izan. Itxusia. Pasa. Negatiboa. Positiboa. Ilara. Luzea. Sinonimoa. Ai, sinonimoa. Pasa. Autoeskundetan. Boto aman. Biz dira. Sinon... pasa. Ezkontzerakoan. Sinatu. Objetua. Eraztuna. Bai! Bale. Oso ondo! Joseba Gazteko alderdi administratibora egin baitu. Ezkontzeko sinatu baina, pixka bat erromantikoa jarrita. Eraztu kontuak ere bai, bi zuzen erantzun da 40 puntu! Maria Erlantz eta Jomain Txandora, nintz eskutu ban ordu maira. Neu. Aparlan. Hartu leku mesedez. Ba, hortxe, ez dakitxe Maria ibili basarien ensaieten eta. Ez. Zio zertxu, ez. Bueno. Ikusi guardu ez erratzen da, nahu pasuek, guazten den para. Paso. Paso. Bermeoko. Asoka. Bermeoko. Udala. Oso du. Arropak. Kamiseta. Zer. Frakak. Egin. Garbitzu. Ez. Imini. Jarri. Bi izkarraian, urrengoa. Ni. Mutille. Paso. Ai, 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 ai. Torri! Bermeoko udala. Zenean sartu da, bai, pista berari eutxi dio, oso ondo, Erlantz. Gero, arropa egiten da, jantzi. Pista modura, Julian ere, zatxarra. Julian, jantzi, edo nahi duzuna. Oso bikote magnetikoa dena den, denak ere erne. Eta izue apena sentzuten, orduan dena gude. Hizkuntza mota, hau. Tal ere, 20 puntu! Oso ondo! Marka aioak! Primoaren berren aurretik. 1 puntu, ondarrun. 1 puntu, azkoizian. 1 puntu, bernion. Primoaren berrak. Primoaren berrak. Zamata, asmatukuz. Baten, bat ez nahi. Aldien danak, aldala. Aritz, lehenengo taula dator, sorte honen para. Gizon antzua, markinan. Drolea. Gizon antzua, markinan. Zistorra. Adar jotzailea, bastanen. Drolea. Nazka. Iraguna. Lehentxeago. Aitzintxe. Doan, ordaindu gabe. Atxegin sari. Mendekua. Azperkundea. Zirikatu. Aizatu. Hau pasue. Ze pozik eharit. Lago kide batekin ala benean. Hau da, erakustaldia, taula hartu eta xeatu. 1 puntu, ondarru. Iraitz, Joseba, aleginduko gara. Bai, bai. Berdin egiten. Beste, beste. Venga, Iraitz, bigarren tabla, badator, denfora. Adin bat, bestain bat. Iraitz. Lain. Apaburua. Birinbolua. Urria. Auskaria. Adin bat, bestain bat. Birinbolua. Maria. Adin bat, bezain bat. Lain. Apaburua. Birinbolua.
Urria. Bildila. Borrokalaria. Euskaria. Bazterrak nahaztu. Kaskaldu. Adin bat, bezain bat. Lain. Apaburua. Bazterrak nahaztu txigimakatu. Bai, oso ondo, Maria, lau ere asmatu dituguta bosgaranean akats bat egin da Erlantz, errebotean Ernetzu ere. 10 puntu beraz, Bermiora. Eta hirugarren tabula. Zeu kasiak entzuten, Maria, zeu lehena. Bat hor tabula, denpora. Txikia, ez deusa. Mikota. Zalapartaka antzuolan. Atralaka. Txikia ez deusa. Mikota. Zalapartaka antzuolan. Itzimustruka. Mina, ondo eza. Artesia. Aritz. Txikia ez deusa. Mikota. Zalapartaka antzuolan. Itzimustruka. Mina, ondo eza. Atralaka. Txikia ez deusa. Mikota. Zalapartaka antzuolan. Itzimustruka. Mina, ondo eza. Txotxa. Iraitz. Txikia ez deusa. Mikota. Zalapartaka antzuolan. Itzimustruka. Mina, ondo eza. Enoiu. Iraitz. Arriskatzea baino, be. Dotore, itxarotea, oso ondo, bizartu baitira. 20 puntu, asko itira. Marka gailua, kurrezkoak izan dira puntu horiek. 40 puntu, ondarrun. Lástima! Lástima, Bermio! Zuen aurreko taula horretan eta fin aritu baizarete lanean, baina 10 puntura geratu gara gaur iritsi, eta gaur bukatu abentura, Maria, ze sentsazio? Bueno, ondo pasadot. Pozitzaudete? Bai. Gustora egin dago arekin, Erlantz? Bai. Hora garri, hemenik aurrera gainera Ilaski Bermion ikusetakoan badaukazua itzakia esateko, guen izan ginen, eta... Ia ba. Asmoa zen, diru pixka bat irabazi eta udan lanen bat egitea edo. Dena den, dirurik irabazi gabe ere, udan ze plan? Zuse erengo da. Zerbait izango da, Bermion seguru, ez zarete galduko. Apo, bikote, mil esker, eh? Apo, bur! Aipatu dugu, saio aztearekin batera. Ez da txalo kontua garrik, eh? Eta oiuak eta berako Tokiona institutua behar dizuela, opa guarrilla, txalo! Bonferietako publikoa! Bai, beti gertatzen da gauza, bera, oso publiko ona, baina eurak aipagutakoan geratzen dira txundituta. Zondo, ze buruari ere txalo, jo, arro gainera. Aurrera egin aurretik, zazpikitxo bat, Gasteiztik dator, Gasteizko idoiak bidali digu, gasolindegi batean ikusitakoa entzun. Bakizu autoa garbitzeko alako tunel batzuk eta izaten direla gasolindegietan, ba, honako oharra topatu daiteke gasolindegi honetako tunelean, ibilgailuaren barruan, larrialdi kasuetan, 3 segundoz, prentxa egin. Horrek esan nahi du, badaez padazuk, hartu kuadernoa eta arkaz bat, eta hasi, kasetariz alanak egiten, elkarizidatu, langileak edo, ez berez esan nahi zuten, klaksona jotzeko, sakatzeko, prentxatu klaksona, ez dakipa. Prentxatu pizka bat urrengoan itzulpen egiterakoan, eta eskerrik asko ideiari augurekin partekatzea batik. Bigarren fasera, sailkatuta, gure mutilek, Aritz, Joseba zemuz, ondo, lasai, Iraitz, Joseba, ezain lasai, baina sailkatuta. Ixuken dute. Ondo, eberto, zerotik azteko prest, aurrekoen kotxiek garbitu nomen du hori bai dala albiztie. Kontuz, hori bai dala prentxan agertzeko modukoa. Ze agertzen diren gainera, Bai. Dinot, hain garbizetxien eta akotxie... Gero potxa batean emate izizute, hau guztia topatzu dugu, zurea da ustez. Segulako altxorrak, Altxorrak ez puntua gorain jokoan, definizioetan, ondarru prest. Ia baritz, lemizikoa zuretzat. Demora, norbait edo zerbait erakartzeko edo arrantzatzeko erabiltzen den gauza. Amua. Bai, zerbait egin izanak edo egin ez izanak eragiten duen atxekabea. Amua. Ondo, askotan, maindire batean bildurik irudikatzen den izaki beldurgarria. Mamua. Hoi, gizakia ezten primatea. Primatea? Tximua. Osondo. Kolore gorriko isurkari lodia. Odola. Odola. Eta animalien odola isurgatzen duen xaguzarra. Vampiroa. Vampiroa. Ile hori gorrizka duen ugaztun aragilale handia. Leoia. Leoia, osondo. Eta horma batean argia eta izea sartzen uzeko irekigunea. Leioa. Euskal Herriko Unibertsitatearen errektoretza dagoen udalerria. Leioa, atxerik gabe. Zerbait erretzen denean gertatzen den bero eta argi jalgitzea. Sua.
Eta makila batekin eta bola batzuekin jokatzen den trebetasun jokoa. Oilarra. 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 Oilar batzuekin ere eta arrautzekin ere jokatu daiteke nahi baduzu edo. Sua, sua, bihotzian. Itzaropen hastia. Bega, egun puntu, amar. Vale. Nik nekien beste bat. Deliriumena. Sua, sua. Tatua jitarako ideiak hartzen abi. Baita ere. Sua, sua, zer. Pozo eta merua, esaten zuen deliriumek. Zut ezagutzen, abestia? Sua! Otro da merua. Bueno. Babitu leku... Tatuatzeko, iraiz! Mira, hor txea, gazu. Ez da sarrirena, da deliriumena. Besteago oso fine, eh? Ahi, oso, ahi, oso. Ahi, ez da? Ez da bila dorran. Beste hain beste ingo dugu? Eixo. Eixo, kontuz, eh? Venga, venga, guazen. Denbora! Hainbat landareren zati koloretsu eta askotan usaintxua. Lorea. Lorea. Behatzailearen aurrean agertzen den ikuspegia. Ez dira? Joseba, eh? Ai, bai, barkau. Zu begira, ari zara? Ikuspegia, hori zer da? Parean dagoazuna? Paisaia. Paisaia. Hautsa eta kidekoak xurgatzeko erabiltzen den garbiketa tresna. Xurgagailua. Bai. Minutuaren 60ena. Segundoa. Ondo. Kale baten bazterreko aldea, oinezkoak ibil daitezen prestatuta dagoena. Espaloia, oso ondo. Argizati txiki, me. Eta luzea? Bai, Joseba? Argi... Zati txikime... Izpia. Izpia. Bereziki jaki batetik ateratzen den zati zapala eta mehea. Xerra. Xerra, oso ondo. Udako bi oporraldiren arteko eskola aldia. Ikasturtea. Ikasturtea. Eta zientzian edo zientzietako batean aritzen den pertsona? Zientzialaria. Zientzialaria, bai! Denak ere oso ondo, eh? Erto, babedatzi, laro eta markuntu, oso ondo. Zua, zua! Marka gailutan berua, esango dugu eta horrela. Ondo, eroglifikoak. Arit, Joseba, danak asmatukuz? Intentengo. Gozotu egite dut, eh? Intentengo. A ver. Guazen, lehenengo dator, adi danok, denpora. Gure txakurrak, beldurra die, eh? Putzuei. Dale! Putz egiten, despatxuri, putz eta uei. Putz egiten. Bolita, Josebak berak ere putz egin duzen, besterik ez dituen egin. Oso ondo. Txakurrek ikariak otzei putzu egin. Normalean sartu egiten dira, ez da? Putzien gora beburan burut. Ikara izaten diete jabek, normalean, putzu egin. Txakurra sartzen dira, gero pla, pla, pla. Txakurre sartu egin, katuek ez, eh? Katuek ez? Katuek gure egin. Txakurrik edo, badu gozu egin? Ez, katu. Katu? Katu dago zu, Marit, zei zen? Adu. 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 Adu, ikusten hariko bat, txalo gero bat, aduri, beze. Horrela egiten du, bai, eh? Guztara da benien. Nik animalerik ez, baina nasi bai. Nola du izena? Gorka, bueno, tanda berga. Baina gorka txik esan dut. Bigarren eroglifikoa, guazen denpora. Nor zen kantaria? Lau erdian... Dua Lipa. Ia, irakurri. Duat... Dual... Dual... Dualde... Ange Dualde... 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 Lekue... Nor zen kantaria Dualde? Dualde zen. Bai. Deizkia, lau alderantziz, jarrita alderantziz irakurri behar genuen. Ual, Dualde, beste de bat, zen. Oso ondo, Dualde zen. Segurako, ha. Oso zen zuek ere, zentratuta. Urduritasunik gabe, ala hobeto. Hirugarren eroglifikoa, guazen denpora. Parte hartu nahi baduzu. Izen... Bai? Izen... Aeman. Bale! Izen aeman. Bai! Iztian, iztian, izen eta Superman, bueno, ba, ae zalez aldatuta, ba, aeman. Bai, eroglio... Izen aeman. Superheroiena erabiltzen du orain, eh? Bai. Aeman! Ez dakit ze botere izango luken horrek, baina... Zuek eroglifikoak asmatzeko, airutik iru, lauro, itamar puntu! Ba! Iato botere. Bai, ez da, iato botere. Iato botere. Aeman. Aeman. Ondo. Eroglifikoak. Iraitz, Joseba. Esmatukuz, noski? Espero. Bai, gaur puntua bilatzen gabiltz. Bai, bai, bai. Erto, lehenengoa, denpora. Hora indik ez dira iritsi? Gongon, bigon. Bestera batera? Gongon. Bestera batera? Onbilatuak. Bai. Guau. Oso ondo. Gongon hori irakurtzeko ere zerrinetauz. Gongon, bigon edo gonbi. Gonbi eta batuak egin. Osanto, gonbi atuak. Bermedio, Joseba. Kain. Bikain.
ondo. Zen erraza, eh? Bigarren hieroglifikoa, guazten denpara. Mutil, moztu ezazu behingoz. Ia? Ez? Bizarra? Ia, irakurri. Bizarra, bi izar. Bale? Nolakurek? Bizar luzea. Ez, zer gehiago? Bizar luze? Hori. Bale. Bizar luze, ikusten honik honetan horiak dira. Bizar luze hori. Osondo? Iraitzi zenbatetan esan dute diote, eh? Askotan. Bizarra mozteko da. Hona etorri horretik. Bai? Bai, klaro. Zenbatero mozten zu? Igin behin jo. Baina osorik ez dut mozten. Ez. Arrezu txukundu nola baita, ez da? Hori. Artaz izekaz. Txoriak eta atera, kabitik eta bizka txukundu. Zuka horken duzu? Bai, bibotea. Bai. Ondo. Laketak. Erto. Baiak ez bide, jaboia hola berezize, bizarrantzat. Bai, ibiltzet. Ibiltzezu? Claro. Benetan, eh? Ahoz zabali geratu nintzen, esat, ahi ba. Euki ezke osa egin berda. Osondo. Zure maskota da, zure bizarra. Osondo iaiz. Maskota Robin. Osondo. Iru ernero elziko falta badata orden para. Nolakoak dira deklinabide hauek? Guagabeak. Bai! Guau. Bai! Behiak mu! Lehi gaga, mu gaga eta beak. Mu gagabeak, osondo. Hau da, puntu pila. Ze sokatira ikusiko dugun gaur, irutik iru laurogei tamarzuek ere askoiti. Baina Erne, sokatirara joan aurretik, induzketa lanetan, nazi barra daukaguta, mihil luzeko eskua gurean da, bi esaldi. Ezkutuko bi esaldi noski, komodinak puntuak jokoan. Mihil luzeko esku. Da, ze, iraitz? Ondik ez dira autopoen behakin. Omasekin, ez da askoitin kalean eta ibiltzen edo? Ba, iban, Bueno. Aldixen ez dira autopoen. Mango egun seguru, eh? Ia, ba, nik uste dute grabatuko duela sintonia, momentu zorixe ez daukagu besterik. Lanean hasiko gara, ondarru, zuena da lehenbiziko eskua, hauxe esaldiaren itxura. Eta enuntziatua, denon bizitzeko filosofia izan beharko luke. Bizi filosofia bat, hementxe ezkutatuta. Lehenbiziko erronda beraz. Bi, biztu dira. Harit Joseba, zein egunetan hasi zen 36ko gerra, uztailak 17, uztailak 27? 17. Bai. U bokalak, agertu dira. Ikur gehiago orain. Bakarra. Zein urtetan jaio zen Beethoven musikaria, 1760-an edo 1760-an? 60. Ez. Beraz, errebotea. Azko dira, Iraiz Joseba. Noiz hil zen Ludwig van Beethoven, 1817-an edo 1827-an? 27. Bai horixe. Ondo. M. Eta zuena da eskua orain. Segi lanean beraz. Lau piztu dira. Nondu jatorria kaleko urdangak musika taldeak Bergara Oñati. Bergara? Bai horixe, moto eta kompainia, ondo. Zetak, zuentzat. Gogoan izan, denon bizitzeko filosofia. Hemen txaskutatu daukaguna. Aurora ingo dugu ikote? Bai. Zena? Zein da Eneko Sagardoiren bigarren abizena, Murua edo Mujika? Mujika? No, nerearen semea. Te! Epa! Mira, ari da pixkanaka argitzen hau, denon bizitzeko filosofia behar luken esaldia. Bosgarren errondara salto, bikote? Bai, aurra. Zein kolore ez du Andorrako banderak, horia edo berdea? Berdea. Bikain! I! Bokala! Zeo zer irakurtzen da betik. Bai. Aritzatete bitartean puntuak irabazten, eta hori ere interesgarria da noski. Lan erdiak egin berri ditugu. Askatu nahi duzu esaldia? Ez aurra. Ba, segi ezagun lanean. Zein kiroletan aritzen da, Hendika Barrenetxea Hernaniarra, zesta puntan, erremontean? Erremontea. Oso ondo. B. Agian hori irakurtzen genuen aurretik bai, baina... Goiko aldea dago argitzeko, naiz eta ondarrun, ikusi duten, joker ez pagara bintzat. Aritz eta, Josea, begira dori ez dakit neuretzatan edo esaldiaren zat edo... Gauza, emozio asko nazten dira, ez da? Egoten dion, dion bizi filosofia bat, denona behar luken bizitzeko filosofia, Iraiz Joseba, askatu nahi duzu, eh? Eko zatixe bai, baina... Ba, lanean jarraituko dugu orduan. Epa! Ara, interesgarria hau.
Nongoa da egoitz etxe beste Elhuyarreko zuzendaria? Oiartzuarra, Ordiziarra? Ordiziarra? Ha! Urrezko errebotea, Aritz Joseba! Norekin batera da egoitz etxe beste Elhuyar aldizkariko zuzendaria? Aitzi Berragirre, Ana Galarraga? Ah, Ana Galarraga. Bai! Eta barre, Eta askatu ere bai, akaso? Bai. Bai, bai, klaro, bai. Zein da ba, ezinbestekoa den bizi filosofia hau, ozen eta argi mesedez? Bueno, Hakuna Matata bizi eta utzi bizitzen. Zuzena da? Pikain, oso no! Hakuna Matata! Leo Herrian, Leo Herrian. Oso ondo. Oso ondo. Puntu gehiago azkaitian, baina komodina ondarrura joan da, Iraiz Joseba. Oso ondo datorkita hau miluzeko eskua dinot filosofatzeko, Ardi galduaren hautsi bizitzen eta bai, Hakuna Matata, haure... Kontuz, eh? Zima jene gizango duen... Filosofia klase bat hau, Tatu batuta esaldi hau, Hakuna Matata, zuk Iraiz? Zori ez. Horendik ez? Ez. Akaso jarraian datorren esaldia tatuatuko dugu? Hauxe bigarrena. Eta enuntziatua, Aliziak galdetu eta untxiak erantzun. Alizia, untxia, badakigu. Pista asko maten ditu, Eremu fantastikoan gabiltzala, nola bait? Lehenbiziko erronda beraz. Hauetako zein arrainak du D vitamina gehien, legatza edo izokina? Izokina? Oso ondo. B. Bigarren erronda. Zein urtetan egin zuen debuta pilota profesionalean Juan Martínez de Irujok, 2003an edo 2005an? 2003. Ondo, Joseba. Abokala, agertu da. Ari gara pixkanaka. Segi ezagun, lanean. Nola du izena estatu batetako janari lasterreko lehen jatetxeak, automat edo autofood? Automat? Oi? Zeta. Alizia, Txia... Alizia galdetu eta untxiak esaldi hause erantzun. Hori da enuntziatua. Aurrera egingo dugu, bikote? Aurra, bai. Ba. Zein da gazteagoa? Elena Irureta edo Ane Gabarain? Elena? Ez da zuzena. Ondarrura errebotea. Aritz Joseba, zein urtetakoa da Elena Irureta? 1945 edo 1960koa? 1960. Ama. Ez da zuzena! Oso. Ondo konservaten da, jo. Bosgarren errondan eskua berreskuratuta. Iraiz eta Joseba. Markina Xemeinen, Arretxinaga izeneko auzo bat dago. Egia edo gezurra? Egia. Bai horixe. Bokala. Txari gara denak ere. Esaldiari begira erne induzketa lanetan. Iraiz Joseba. Askatzeko modurik edo ikusten duzu, Ez antza. Ez antza. Itz bai, baina... Lanean jarraituko dugu, noski? Porto. Portugalgo zenbagarren hiri nagusia da. Bost, lau? Lau. Te. Bueno, bestelako itxura bat hartu du esaldiak. Zer irakurtzen da, Eta oso ezaguna da. Enuntziatu ere gogoan izan. Alizia galdetu eta untxiak erantzun. Lanean jarraitu nahi duzu, bikote? Bai. Ea ba. Nongoa da, 6 urte musika taldea. Berriz, Durango? Durango? Berriz, tarrak dira, errebotea erazonarrura. Zein da, 6 urte musika taldearen azken singela, neoizko kaletan edo neoizko tabernetan. Kaletan. Ai! Horain arte isilik izan ditugu ondarrutarrak. Eki tankerarik hartu ote dioten esaldiari. Askatu nahi duzu, bikote? Edo lanean jarraituko dugu? Segingo. Segingo. Ia ba, 8. erronda. Zein urtetakoa da Rita Hayworth protagonista duen Hilda pelikula. 1946 edo 1956? 1956. Hai! Ba, argigarria izan daitekeen D hori agertu da. Bai, moixera. Beste bi erronda geratzen dira. Itz bat dalakor zailena segurazki. Bai, irakurtzeko, beste guzti irakurtzen da.
Aritz eta Joseba Erne, Askoitiarrak ere bai beste aldean. Ondarru, askatu nahi duzu, eh? Bai, intentaengo. Norra leginduko da, barkatu? Neu. Aritz, ia, bagozen eta argi mesedez? Zenbat denbora da betiko batzuetan segundo bakar bat? Zuzena da? Bai, hori ze, oso ondo! Bai, hau batzue! Oso estaguna, oso estaguna. Alicia, galdetu, muntxiak erantzun. Aliziaren liburuko, bueno, zoragarria, Benedetti emoten dagoenek, baina zoragarria. Bi, komodin ondarru! Oso ondo, sokatitara bidean ondarru, 280 puntu, eta komodin parea. Iraik, Joseba, 280 puntu, ondo dago. Oso ondo dago, sokatirara goaz. Aritz eta Joseba, zeuek hasi erantzuten, eta bi komodineko abantaila hori. Guazen denpora. Zein idazleren izena du Donostiako Artzainonaren plazan dagoen liburutegiak? Txillardi. Koldo Mitxelena, nola izena du Europako iparraldean dagoen eskualde eta penintxula handienak? Laponia. Eskandinavia. Zein elkarteren ekimena da Bilboko kafe antzokia? Zazpia bat. Zenbat gara? Kantaren arabera, non ziren dendari Donostiako judamatxoak? Errenterian. Bai. Ai, ama. Ai, ai, ai. Ama gara. Hala, eta zenbat komodin ditugu, bi bat bera ere zu erabili. Yeah. 67 puntu galduta. Joseba, aurre hartuta nabarmen. Eutxi beraz puntu egin. Guazen denpora, non eman zuen negu gorriak taldeak azken kontzertua? Donostia. Non? Donostian. Non? Belodroman. Bai. Aritz, Joseba, denpora. Zein da Iruñeko patroia? San Martzial. San Saturnino. Nongo lehen ministro izan da Jacinda Ardern. Komodina. Zelanda Berrikoa. Iraitz eta Joseba, komodin bat erabilita ondarrutarrek, zeuek aurretik nabarmen, eutxi, guazen. Denpora, zein koloretakoa da beti haserre dagoen potxokia? Urdina. Bai. Aritz eta Joseba, denpora, zeintzuk elkartzen dira enba sindikatuan? Zientifikoak. Nekazariak, zein mendira igo zaitezke Bilbon funikularrean? Artxanda. Bai. Iraitz eta Joseba, zauen txanda, denpora. Zerekin egindako olerkiak bildu ditu Beñat Erezumak liburu batean? Pasa. Adimen artifizialarekin egindu liburua. Bukatu esaera, nolako egurra alako? Ezpala. Bai? Eta ezpala galde batera eta bestera hemen bueltaka. Minutu azpitik ia sokatira bukatzeko. Aritz, Joseba, ea rapatzen ditugun. Naiko lan. Komoima bukatzue? Aritz, Joseba, denpora. Zer da eskorbuto gaixotasun bat izateaz aparte? Musikaraldeat. Bai. Iraitz, Joseba, denpora. Zein kiroletan aritzen da Iñigo Elosegi bizkaitarra? Piraguismo. Txirrendularitzan. Ipuin klasikoan nork jan zuen ahatetxo itxusia? Txoak. Inorkez, zein arte motetan aritzen da Nestor Otaño Pasaitarra? Eskultura. Grafitia, zein jatorri du Bri gaztak? Frantsesa. Bai. Sofin, sukaldaria. Iraitz, ondo? 56 puntu joan dira ondarrura. Gerturatzen ari gara eta komodina oraindik hor daukagu, animo. Mutilek, denpora. Nola izena du Lapurdiko Nafarra Beherako eta Zuberoko bertsolari txapelketak? Silaba. Bai. Iraitz, Joseba, denpora. Zein koloretakoa da Amerikako Estatu Batuetako presidentearen astegunetako etxea? Zutia. Bai. Aritz, Joseba, denpora. Nafarrako zein udalerretan egiten da hilbeltza Euskal Nobela Beltzaren astea? Komodina. Astanen. Iraitz eta Joseba, zegoen txanda, guazen, denpora, bukatu esaera, apirila bero, negua. Bero. Gero, 2020ko urtarrilean Txinako zein hiri itxi zuten lehena COVID-agatik. Wuhan. Bai. Hau da, hau, 13 segundo besterik ez, 20 puntuko aldea markagailuetan. Apo handarru. Mutilek, denpora, Gipuzkoako zein herritan egiten da gau ibilaldi mitologikoa. Hernanin. Ataunen, Euskal Herrian arratsaldeko hirurak direnean zer ordu da Bernan? Hirurak. Bai. Iraitz eta Joseba, denpora. Zein talderena da Abuela Maitea kanta? Eskorri. Eta ese talderena, denpora. Denbora, denbora baita poligrafo agarra berritxarrak egizien moduan. Eta hemen ere, markagailuak bere leguan jarri ditu. Ondarru 289 puntu. Azkeitian berreuna laurogeita bat! Aritz eta Joseba bikain, gaur be, hori da, hortxe puntu zaparra da lortuta, finaleari ikez, baina gustara?
Bai. Onda bile gara? Bai. Jolasian divertitu gara? Bai, hori beti. Beste miluze baterako prest? Amairu gara nahi zango da. Zaman zaino ongo gara. Rekorda burtzen, Indartxu gaur askoitiarrak. Indartxu, ze tribuaren berbetan. Atzeti zineten, memoria pixka bat eginda, etxera joateko zorian izan gara. Sokatiran ere abiatu gara beste bikoteak bi komodin zituela, eta alere emetxe gara 241 punturekin zailkatuta, bigarren saioa eta lemitziko finala, 241 euro, baditugu, badituzu, behon daizuela. Eta zakuan, kopuru interesgarriak dagoeneko, Jokoan ditugu gaur, 9.644 euro! Ikusten abil libron puntuazio, 181 euro. Ondo? Etxera ya dirutxuarekin. Bai, bai. Ondo? Juerga hon bat etxe gora. Erto, afari bat. Hori izan plana, ez da? Bai, bai. Lagunak bildu. Kuadrilekuek zaria zuek? Bai. Zema zaria kuadrilean? Eta... Bueno, atxepa, Bi, iru... Bai, zera? Izenik edo badu? Kuadrik, ez. Bai. WhatsApp taldik, korta. Korta? Jose ilusiono menez edo? Bai, maso menos... Konkiz garai... Buan, ontsan, ordu... Mutilek, mutilek eta neskak? Danetik. Danetik. Pasari ere itxuronekuek, danok? Iztana? Gude itxire. Alturonekuek pasari, Gu bai, Bai, egia esan. Bueno, askotan esan da dau, antxon egun dalaro eta marretik gora, honek. Jose basupe bai, zemat? Bala, aroia. Hortxe. Ondo. Gaur egunen ikusitza altura normala. Bai, ez da? Kankailu asko dago eta. Ba, adi, altuerekin egingo dugulako jolas. Batez be, emakumen alturekin egingo dugu jolas. Ere muak. 1.159, 1.159. Artien, 1.60, 1.69 metro artien, 1.70, 1.79 artien. Ondoren azalduko diren. Herrialdeekin egingo dugu jolas. Herrialdeetan emakumeen batazbesteko garaiera zein tartetan dagoen asmatu beharko duzue. Egin dezagon jolas. Egun segundo, denpora. Guatemalan. Danimarkan. Emakumeen batazbesteko garaiera. Alemanian. Batazbestekoekin gabiltz, Montenegron. Emakumeen batazbesteko garaiera. Ze tartetan herrialde hauetan. Herberak. Jarri ditugu? 7 herrialdeak. Herbereak, Danimarka, Iran, Alemania, Guatemala, Montenegro, Txile, aldaketarik? 25 segundo? Montenegro aldoko deu. Montenegro? Bai. Artu, eta, bale, erdiko tarte horretara aldatuko dugu. Listo, aldatu dugu. Post segundo, horlan, zaitzko horan. Zemuz? Ondo. Zerik eta, Bai, bai. Irun artin naukerie karambolitzeko beti dago, así que... Finalean beti. Bidaiatzen hasi esate baterako eta Guatemalan ba piramide maila batzuk ikusten joan eta begia bota emakumei txikitzuek 1.50, 1.59 metro artean zuzena da txikitzuek eta antza bataz beste munduko baxuenak metro eta 51 zentimetroko garaierarekin Txile. Nik esagutza dut Isabela, ian doso txikitzu eda.
Baina bakarra. Da bat ez besteko egiteko, ez dakit balio digun. Bat berrogeita mar, bat berrogeita meretzi? Ondo, bide batez, Latinoamerikako bizi itxaropenik altuena duen herrialdea Txile. Altuena bizi itxaropena. Emakumeak, bat ez beste, bat berrogeita emeretzi metro luze dira. Berbereak. Irakurri nuenik lekuren baten, baina mutilien datu esan. Oso garaia zirena. Gizonak, bai, altuenak. Berberetan. Emakumeak bebai? Oso ondo. Batez beste, metro eta hirurogeita hamarreko altuera baitute, emakumeekan. Bat hirurogeita bederatzi. Bataz besteko eginda. Emakumeentzat iranen esaterako. Zuzena da? Bikain! Ide batez, bizi baldintza latza dituzte egun irango emakumeek borrokan dihardute. Eta batez beste, metro eta hirurogeita bat metro luze dira. Hiru herrialde, Alemania, Montenegro eta Danimarka. Egingo dugu aldaketarik? Alemania gintzako bat du daian. Ezken dira margarri, bat hiru egitu batzi. Hola, bai, ezken... Hola, hola xela, jazta. Xaguna xan, da... Bai. Hola xela, gaurra. Trukakiari kasurik ez? Buru buelta gexegi. Alemania? Bueno, burura garaiak. Bai. Tarteko ere mua, zuzena da Alemania? Ondo, eta datu zehatza hause, bataz beste, bat koma irurogeita sei metroko altuera dute bertan. Emakumeek. Bataz besteko iburuz ari gara, worldata.info ataritik, ataratako datuekin osatu dugu taula, Montenegro, aldatu egin dugu, lehenengo ere mutik erdira. Zerbaitik, aldatu dugu? Joseba, zentzaizua. Montenegro, zuzena da aldaketa? Oh! Gehiago ekarri behar zen, bat irurogeta mar! Horriba! Justu, erberekin badera Montenegro, bat ez besteko horretan, Danimarka tarteko ere muan. Baina iraitzeta, Joseba, doktore gaur. Altuera handiko bikotea nola bait, kaletatearik dagokionez behintzat, 241 € irabazi ditugu, eta minuzten jarraitzeko aukera, opa bikote! Altuerako lehiaketan urra!